kalkuluak eunekoekin. Beno, gai honen azalpen bideo bat egitea bururatu zait lagungarri izango zaizuelakoan. Vale? Orduan, ikusi duguna zera da. Ikusi dugu kantitate baten eunekoa nola kalkulatzen den, bai? Ikusi dugu bebai proportzio bati dagokion eunekoa kalkulatzen. Ikusi dugu bebai euneko igoerak eta jaitsierak aldakuntza indizea erabilita baina. Ikusi dugu ere, hasierako kantitatetik amaierako kantitatera nola pasa eta alderantziz. Ikusi dugu bebai, euneko aldakuntzak kateatzen direnean nola kalkulatzen den, bai? Produktu bat fase ezberdinetan egitzen badu igoera bat gero jaitsiera bat, azkenengo presio hori aldakuntza guztiak kateatuta nola kalkulatzen den. Eta azkenik ikusi dugu bebai, interes konposatua nola kalkulatzen den. Ondo da. Goazen kantitate baten eunekoarekin orduan. Kantitate baten eunekoa eunekoa era martarrean adierazi eta ematen diguten kantitatea horrekin biderkatzen da. Bai? Orduan, oso erraz adibide honekin ulertuko dugu. 3.000-aren euneko 12. Bai? Orduan esan dugu, biderkatu behar dugula 3.000-aren euneko 12 egiteko kantitate hori 3.000 bider eunekoa 12, baina era martarrean, hemen ikusten dugun bezala, 0,12, era martarrean adierazita beraz 3.000 bider 0,2, 360 da. Bai, orduan, 3.000-aren euneko 12, 360 da. Bai? Vale. Ikusi dugu bebai, proportzio bati dagokion eunekoa nola kalkulatzen den. Adibidetxo batekin hobetu ulertzeko, adibidez, 15.000 metro karraturen, zer euneko da 3.624 metro karratu? Ditugu 3.624 metro karratu, 15.000 zatiki moduan hauze da proportzioa, bai? Eta badakigu, zatiki moduan adierazten den hau, eunekotan adierazi behar dugunean, bider eun egiten dugula, beraz, egiten badugu zatiketa hau, bai? Proportzioa adierazten duen zatikia bider eun, 23 ematen digu, ondorioz, 3.624 metro karratu da, 15.000 metro karraturen euneko 23. Vale. Ikusi ditugu bebai, euneko igoerak eta jaitsierak nola kalkulatzen den aldakuntza indizea erabilita. Aldakuntza indizea, azken kantitatea lortzeko, hasierako kantitatea zenbaki batekin biderkatu behar da eta zenbaki horri aldakuntza indizea esaten zaio, bai. Ematen diguten hasierako kantitatea biderkatzen dugunean aldakuntza indizearekin lortzen dugu amaierakoa, bai. Orduan, nola kalkulatzen da igoeretarako. Vale. Adibide honekin. 50 euro balio zuen erlojua euneko 16 garestiago jarri dute. Zenbat balio du orain? Beraz, euneko 16 garestiago igoera bat da, bai? Orduan balio zuen 50 euro. Vale. Orduan, hartu kontutan, euneko 16 igoz gero, orain presioa aurrekoaren euneko 116 dela, bai? Euneko 100 da, beti hasierako presioa, 16 igo bada, 116, bai? Euneko 116 daukagula. Horregatik, amaierako presio hori lortzeko zuzenean egin daiteke 50 bider 1,16, bai? Bai, 50 bider 1,16 honei deituko diogu aldakuntza indizea, bai? Orduan, nola kalkulatzen da aldakuntza indizea? Bada beti unitatea, bai? Eta igoera denean gehituko diogu eunekoa era amartarrean adierazita, bai? Orduan, kasu honetan, euneko 16 era martarrean da 0,16. Igoera denez, gehituko diogu unitateari. Beraz da, 1,16 indizea, bai? Orduan, badakigu, hasierako kantitatea daukagunean, bider aldakuntza indizea, amaierako kantitatea edo azken kantitatea lortzen dugula. Igoeretan, berdin. Demagun, ariketa berdina daukagula, baina euneko 16 jaitsi dela, bai, presioa. Orduan, aldakuntza indizea lehen da bizi kalkulatu beharko dugu. Aldakuntza indizea, kasu honetan da, unitatea, ken, eunekoa amartarrean adierazita, ken 0,16. Beraz, aldaketa indizea, kasu honetan da, 0,84. Eta ja, aldaketa indizea daukagunean, hasierako presioa biderkatzen badugu, aldaketa indizea, lortzen dugu, produktoren amaierako presioa. Kasu honetan, 52 euro. Bai? Bueno, orduan, ikusi dugu, hasierako kantitatetik, amaierako kantitatera nola pasa gaitezken, bai? Beraz, goazen ikustera adibidetxo batekin nola pasatzen garen hasierakotik amaierakoa eta alderantziz, bai? Orduan, euneko 35 igo ondoren, ordenagailuaren presioa 783 euro da. Zenbat balio zuen igo baino lehen?
Beraz, 783, hau da, igo ondoren, hau da, amaierako prezioa kasu honetan, ez? Bai, eta galdetxe gute zenbat den, igo baino lehen hasierako prezioa zenbat den. Orduan, aldakuntza indizea berdin kalkulatzen da. Igoera denez, unitateari gehitzen diogu 1,35. Era martarrena direzita, beraz, 1,35. Bale, behin, aldakuntza indizea edukita, kasu honetan miratu, lehen egiten genuen, hasierako prezioa bider aldakuntza indizea, lortzen genuen azken prezioa. Kasu honetan daukaguna da azken prezioa. Beraz, logikoki, hasierako prezioa lortzeko egin behar duguna da zatitu aldakuntza indizearekin. Orduan, gure ariketan, ordenagailuaren hasierako prezioa izango litzatekee, azken prezioa, 783, zati 1,25 dela aldakuntza indizea, beraz, 580 euro. Bale. Eta ehuneko aldakuntzak kateatzen direnean nola egiten den, bai? Orduan, hemen beste adibidetxo bat daukagu. 800 euroko gitarra, ehuneko 50 garestiago jarri dute. Bale? Orduan, igo dute ehuneko 50. Gero, ehuneko 50 jaitsi da. Eta galdetzen digute, hasieran bezala gelditu alda prezioa? Pentsatu dezakezue baietz, ez? Ehuneko 50 igo eta gero ehuneko 50 jaitsi bada, baina kontuz. Ehuneko 50 hau da hasierako prezioarena. Eta gero jaitsiera da erdian geratu den prezio horrena. Guazen ikustera purka hobeto ulertzeko. Orduan, lehenengo goraldia, balio zuen 800 euro. Ehuneko 50 igo bada, badakit aldaketa indizia dela, 1,5, bai, unitatea gehi 0,5, 1,5. Orduan, biderkatzen dut, hasierako prezioa bider aldaketa bider 1,5, 800 bider 1,5, eta lortzen dut 1.200 euro dela produktua balio duena, ehuneko 50 igo eta gero. Eta orain esate digute, jeitsi dela ehuneko 50, baina, karo, orain daukan preziotik, kasu honetan 1.200-etik. 1.200-etik jisten bada ehuneko 50, biderkatu bara dut 1.200 bider, jeitsiera denez, unitateari kendu bar diot 0,50, beraz geratzen zait 0,50, bai? Eta biderkatzen dut amaierakoa lortzeko orduan 1.200 bider 0,50, eta honek ematen dit 600 euro. Konturatzen zareten moduan, prezioa ez da gelditu hasierako moduan. Guztira 200 euro jaitsi dira, bai, hasieran 800 balio zuen, eta orain 600 balio ditu. Bale, bauze bera, pauso egin beharrean, zuzenean kalkulatu dezakegu. Nola lortzen da zuzenean? Oso errez. Miratu, guztizko aldakuntza indizea da, lehenengo aldakuntza indizea, bider, bigarren aldakuntza indizea, eta horrela etengabe produktuak dituen aldaketa guztiak biderkatzea. Bai, horrela kalkulatzen dugu guztizko aldakuntza indizea. Ze, orduan, gure kasuan, guztizko aldakuntza indizea zein da? Lehenengo igoera zen, ehuneko 50, orduan igoera denean ehuneko 50, bat gehi 0,50, 1,50. Gero jaitsi da, ehuneko 50, badakigu amaierako indizea dela, batken 0,50, 0,50. Orduan, biderkatzen baditugu, daukagu guztizko aldakuntza indizea, kasu honetan 0,75. Biderkatzen dugu orduan, hasierako prezioa, amaierako prezioa lortzeko biderkatzen dugu orduan, hasierako prezioa bider guztizko aldakuntza indizea, eta ematen digu zuzenean 600 euro, bai, lehengo emaitza. Bai, orduan, konturatzen zareten moduan, aldaketa indizea 0,75 bada, produktu honen da guztizko aldakuntza 0,75 bada, egin duguna da unitateari kendu diogula 0,25. Beraz, hasierako preziotik ehuneko 25eko merkealdia eukidu produktuak, ez? Bale. Eta madeitzeko interes konposatua daukagu, bai? Zer da interes konposatua? Bueno, diru kantitate jakin bat, C deituko diogu diru kantitate horri, aurrezki kontu batean jarriz gero, bankuak interesak emango dizkigu. Itundu den interesa esaterako, urteko ehuneko 6koa bada, urtea betetzen denean, bankuak C kapitala eta interesak emango dizkigu. Bai, orduan, emango digute ehuneko 6ko interesa urtean. Bai, orduan, urtea pasatzen denean, ukiko dugu hasieran jarri duguna, gehi interesek eman digutena. Nola lortzen da hori? Daukagu C kantitate bat. Urte batean ehuneko 6an, badakit aldaketa indizea dela bat gehi 0,06, beraz da 1,06, ordan biderkatzen badut, hasierako kantitatea bider aldaketa indizea, lortzen dut, lehenengo urtean, zenbat diru daukadan. Demagun, orain, diru atera beharrean, beste urte batean, utziz gero, ehuneko 6 handiago bihurtuko da berriz ere.
Hau da, berriro biderkatuko da 1,06rekin, bai? Zan nahi dudana da, 2 urte pasatzen badira, aldaketa indize berdinarekin, 1,06rekin, lehenengo urtean, esan dugun bezala, daukagu kantitatea bider 1,06. Bigarren urte bat usten badugu ere, aldakuntza indizea izango da bider 1,06. Eta konturatzen bazarete, azkenean da, kantitatea, honek elkartzen baditut 1,06 bider 1,06 eta 1,06 berbi. Bai? Eta, biratu, horrela gainerako urteetan ere, jarritzen badugu, beraz, N, urtean ukitu gabe utziz gero dirua, zen izango litzateke, imaginatu, kantitatea, daukagula N urtean 1,6an, bai? Orduan da, kantitatea bider 1,06 ber N urte kopurua, bai? Orduan, interes konposatua kalkulatzeko formula orokorra hauze litzateke. CF, gazteleratik datoz kantidad final, amaierako kantitatea izango da, hasieran jarri dugun dirua, bider bankuak eskaintzen digun euneko horretatik kalkulatzen dugun aldaketa indizea ber N urte kopurua, N urte kopurua delarik. Beno, orduan, hemen dituzue adibide pare bat, bai, bi problema ebatzita, interes konposatua kalkulatzeko, bai. Orduan, nahiko nukena izango litzateke bi ariketa hauek zuen kabuz egitea, eta gero begiratzea hemen daukazuen ebazpena. Orduan, kuadernoan kopiatu ariketa bakoitza, zuen kabuz ebatzi, eta gero soluzioak begiratu aber ulertzen duzuen. Hoxe izan da dana.